Kaixo. Kaixo. Kaixo, Jokin, gu jakintza ikastolako ikaslea gara eta elkarrizketa bat egitera gatoz. Nola berziklatzen duzu zaborra? Zaborra, lehendabizi bildu egiten dugu. Bueno, importantena, aldan gutxina sortu. Gero behar da bildu eta aldala sailka bildu. Eta nola berziklatzen, nola biltzen dugun sailka, biltzen dugu kontenedorea handiz, eta gaurtik aurrera hasiko gara martxan jartzen, errefuxiaren kontenedorea azten egun batez bakarrik erabilia izango da. Txartel batekin, atea irikitzen ikusi ez dena txartelakin, horrelako txartelakin, erabilia izango da azten egun batez. Jendeak errespetatzen aldu? Bueno. Nola iritsi zinen alkate izatera? Bueno, herriko jende batek nahi zulako. Nik gogo handiri gabe. Ja, bueno. Nun bizizia, baserritan edo apartamentutan? Baserritxo baten. Zer ba? Zer bateko bete? Ez dakit, baserri baten jaio nintzen, gero urte luzez kaleen bizi izan du nintzen, Donostin genea, eta espertu nintzen. Hauntza mendia juten dien bezala, eta ardike bai, nire bai, nire etor nintzen. Zure ustez alkate? Ze galdetu behar diazu. Zure ustez alkate una zera? Zerga? Ona ez. Saiatzen naiz, persona ona izaten. Alkate ona edo txarra, hori ez dakit, hori bestek esan behar dute. Zer gauza gustatzen zaizkizu? Hola berritik? Adibidez, esango izuek gaur etorri zatetak, kristona izea da. Hori da gutxina gustatzen zaiten gauza bat, hola berritik. Paisaia oso politia da, herritarrak jende atsegina da, eta toki lasaia da bizitzeko. Erosoa. Erosoa ez da hitza, baina bon. Handoko zu denbora librea? Bai. Hori norbeak aurkitzu behar du. Zer egiten duzu denbora librean? Internetera engantzatuta nago, ordu asko pasatzen ditut ordenagailun aurrean gauza berezitan. Gero, baserrin nola lan egiten duten Sagastikin, Sagasti zaintzen ibiltzen naiz, denbora liburean. Alkate lan asko alda zergatik? Ez, lan asko ezin dugu esan lan asko danik. Dana da, jendeekin harreman asko eduki behar duzu eta gai askotaz gogoratu bertza eta gai asko erabili behar dituzu batera burun, baina bueno. Batzuk oso parte hartzaile, inkluso herriko zenbait baino gehiago. Eta beste batzuk etortzen die, herrien lasaitasun hori aprobetxatzera eta ez dute parte hartzen. Herri dormitorioa da. Hori ez da nola esan, baina parte hartzen dute batez ere eskolan umea dituztenak, ume horiek eskola adina duten bitartean, ume horiek eskola zaldatzen direnean, bereik ere apartatu egiten dira. Zer ohitura daude hola berdin? Ohiturak, ze zentzutan ohiturak. Jaietarako eta hori? Bai. Jaietan gustatzen zaigu ospatzea, jan eta edan egiten da asko. Baina ez hola berri bakarrik, Euskal Herri osoan. Dantza egitea gutxiago gustatzen zaio. Festatan ze tradizio egiten dituzue? Hori, lehen esan dizukizutenak. Ez, gero egiten duguna da, zuhaitza altxatzen dugu, San Juanetan izaten jaiak zu egiten dugu, baita ere egiten dugu amaiketakoa, merienda, faria, eta horri garrantzia handia ematen dugu. Gero beste ohitura badago, egun Santakutz egunen ospatzen da, ermita daukagu Santakutzekoa, eta hor egiten da, kutxunak banatzen dira. Eta kutxunak dira, elizak egiten ditu nola txarteltxo batzuk, han evangelio idatzita dago, eta hori ume jaio berri ematen zaie, gauetan ametxarrik ez egiteko,
eta deabruek ez eramateko, eta horrelako oiturak. Eta Santak Utzeguna maiatzen 3 izaten da, eta hor urtean jaio diren aurrei hori oparitzen zaie. Ohitura bat, beste batzuk ere badaude. Olaberriko biztanleak zure uste zer dira, zaharrak edo gazteak? Zergatik? Bueno, daude zaharrak, gazteak eta oso gazteak. Gehiengo handia zaharrak, oso zaharrak. Gara Gipuzkoako lehen herria 123, 3tik 1 jubilatua izatera iritsi garenak, horrek esan nahi du, neko zaharra da herria. Herria ez, herritarrak. Herria ere bai. Zergatik nahi zenuen Araban bizi? Olaberrian bizi? Ba, zuk zergatik zara euskalduna? Euskaldun jaio zeharrako, ezta? Ba, ni naiz Olaberritarra, ba, Olaberritar jaio naizelako. Ez da, aukeratzen lanik ez dut izan. Alkate izatea zerbait aldatu dizu zure bizitzan? Bai. Zer gauza? Denbora, herriarentzako gauzak egiten, ba, denbora jaten dit. Azken urte hauetan pertsona asko etorri dira Olaberrira bizitzera. Zer eskaintzen diezue? Ba, eskaintzen dugu, ba, hori, herria daukan lasaitasuna, nahiko hurbil egotea beraien lantokitatik, eta aldi berean aparte egotea, lasaitasuna, batez ere. Eta asko, ba, desente, asko esateko ez, asko etorri ziren, ba, duela 40 urte, industria hazkunde ontzanen. Zein da baserri famatuena? Zergatik? Bueno, famatuena, ba, ez dakit famatuena agian da, Otxoategi, ba, duelako bere armarria, eta Otxoatarren armarria da, hori ba, Navas de Tolosan irabazizulako, eta hori. Baina ez da baserri zaharrena Mirabailez da. Famatua ez dakidan ere, baina, bueno, bai, herri gunean dago eta... Zenbat jende bizi da baserritatik gutxi gora bera? Ba, eskuko 5 atzekin zenbatzeko baina. Baserritik bakarrik? Ba, nire ustetan, baserritik bakarrik momentuz bizi dena famili bakarra egongo da. Azken urte hauetan zer aldatu da Olaberrian? Bueno, gauza asko. Egin dira etxo batzuk, kanpotik jende etorri da, urbanizatu da kasko deitzen diogun hau, eta zantzu hortan. Une honetan zein dira Olaberriko premiarik handiena? Ba, premiarik handiena izan du da eskola. Eta hori nolabait bideratu dugu. Etorkizunari begira zein izango dan premiarik handiena, ba, ez dakit ikustea dago. Ba, eskerrik asko gure elkarrizketan parte hartzeagatik urren arte. Zuei eskerrik asko, tortzatik. Erraza, baina batzu zaiak indizkiazu,